agerraldi honetara. Aurkeztu gengonaz, ninaz Iñaki Alkorta, Jon Iñaki Alkorta, labeko lehartidoi eta Busturialdeko Industria Federazioeko arduraduna, eta Jobi moduan ezaguna. Gaurko agerraldia apurtxu batzan azaltzeko, ze interesgarrixa iruditzen gazkun, apur bat azaltzi Bizkaiko metaleko konbenizu zelan dagoen. Dara urte, bi urte, daru hau konbenizua azaltzera eta aurrera, ez dago aurrera itzen eta guretzat oso konbenizio importanti da eta patronala entzat bai. Patronala beharri daki, metaleko konbenizu traktora dela, beste konbenizu guztuntzako, eta horretxeitzik dau egintzen hainbeste traba metaleko konbenizuen. Eta horrek, eragin jauke gure eskualdun. Horra guztiak, eskualdigaz azitxe, azkenengoko oporrak eta gero, fase honetan, labek planteamentu bat dauka inda Bizkaiko maixa. Eta planteamentu hori da, beste sektore batzutan, patronalak firma daben akordixuko. Hori, ultraaktibiadiaz konbenizio bat, blindajetxo batzuk, patronalak unilateralki ez edo zerreitxearen, IPC-en referentzi batzuk konbenizioen, hau da, konbenizio batzuk firma diesenak beste leko batzutan eta metalin ez. Orduan, ikusten gendun, aurrera pausurik ez dauela, eta Bizkai izan azkenengoko maixa izan zen irailan 18 izan. Irailan 18 horretan, ikusi gendun ez zegoela inuko pausurik aurrera begire, patronala ez dut oporra hurretik moduen bera hor dagoela, ez dagoela pausurik emango, hau da, patronalak Madrilek inposatu dozkul lan erreforma guztik nahi dutxu erabili, eta nahi dugu hori akotau edo hori neurriz bere lekun laga. Orduan ez dago aukeraik, zer mugitzeko. Horren arabera, guk labetik erabaki gendun, eta hori publiko egin duen nola azte bete, maizetik urtenen, metaleko konbenizu. Bai Araban, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaixan. Eta zehitzik urtatzen dugu, azken finin ez dagoelako hor inongo aukerarik momentu honetan zer aurrera etxeko, beste sindikatu egite etxen dotzau, batasun sindikalera konbenizuek borrokatzeko eta konbenizuek aurrera ateratzeko, ze mai baten ez dago aukeraik negoziateko. Patronalak ez dauna ezer negozio, eta horrekin ez dago aukeraik ezer negoziateko. Orduan erabaki dugu maizetik urten, eta beste sindikatuei gonbite baten edo azten gara benetan borrokatzen konbenizu baten alde, eta metala izango da importante izango dugu konbenizu traktora izango dalako beste guztintzako, edo, horren fase honetan, egon alga, ez dakik usu baina porra. Eskualdea begire, gure kalkuluna